Erraustegiak kaltegarriak aldira osasunarentzako? Bai, kaltegarriak dira eta zientifikoki demostratua dago. Ez dugu guk esaten, nazioarteko ikerlarie baizik, publikoak dira eta eskuragarri daude ikerketa guzti hauek interneten. 100 ikerketa baino gehiago aztertu ditugu, toki desberdinetakoak eta fidagarrienak hartu ditugu. Eta emaitzak bide berdinetik doaz beti. En la mayoría de ellos se demuestra que la posibilidad de padecer un cáncer alrededor de una incineradora puede aumentar hasta un 3%. Pero además de ello, la tasa de mortalidad también puede aumentar hasta un 13%. En los pocos estudios en los que no se ve relación, los autores señalan que no se puede afirmar que las sustancias generadas no sean perjudiciales para la salud. Adibidez, 2013an Carlos Hirugarrena Institutuak argitaratutako azterketa batean, honelako emaitzak ikusi daitezke. Heriotza tasa handitu egiten da besikulako minbiziengatik, pleurako minbiziengatik, biriketako minbiziengatik eta beste batzuengatik. Y así, multitud de estudios, año tras año, desde el 2004 hasta hoy. Existe evidencia científica. Ante la duda, no lo hagamos, apliquemos el principio de prudencia. Baina bestelako berriak entzungo dituzu behin eta berriz. Adibidez, EHUk 2011an Zabalgarbiri buruz egindakoa. Erraustegia ireki eta 5 urteetara egin zuten. Ikerketak berak onartzen du urte gehiago behar direla datu fidagarriak izateko. Orain dela 2 urte hasi nintzen erretzen. Sano nagoenez, inor esango luke osasunerantzako ez dela kaltegarria? Ba horixe. Oiréis que con las nuevas tecnologías y las nuevas incineradoras, todo esto es historia. Que los filtros nuevos son mejores. Erraustegi modernoak ere kaltegarriak dira. Azken ikerketek adierazten duten bezala. Alde guztiek onartzen dute hau. Poliki-poliki errausketarekin bukatu egin behar da. Europako Parlamentuak ere horrela eskatzen du. ¿Por qué entonces este empeño en construir la incineradora? Ez daukagu erantzunik, baina olakoak gertatu izan dira gure historian zehar. Amiantorena ezagutzen duela 40 urte bazeketen kaltegarri zala. Hala ere, aurrera jarraitzea erabaki zuten batzuk. Ondorioak orain ikusten ari gara. Orain ari dira minbizia ziltzen. Ez gara zerotik hasten. Europa mailan ikerketa egina daude. Ez ditugu gipuzkoarrak arriskuan jarri behar. Aumento del 230% del labio leporino. Aumento del 55% de malformaciones renales. Gibeleko minbizia 129 areagotzen da. 114ko gorakada biriketako minbizian. Pleurako minbizian heriotza tasa 184 gora egiten du. Besikularena 124. Heriotz tasa ere igotzen da. Eta bar, datuak hor daude. Guzti honengatikan zer askatzen digu diputaziori. Apliquemos el principio de precaución. Errausketarik ez hemen ez inon. Erraustegiak osasunarentzako kaltegarriak dira. Osasunarekin ez da jolasten. Erraustegiren alde egitea, herritarren osasunen aurka egitea da. Erabakiak hartzeko garaian osasunak lehentasun osoa izan behar dulako. Gure eta batez ere gure seme-alaben osasuna jokoan dagolako. Errausketarik ez. No a la incineración.